arroz beltza dulce itsas belarrarekin ingo dugu alioli veganoz lagunduta. Arrozarekin hasiko gea, hortarako oliba virgen extra oliba pixka bat, eta hor botako dugu tipulina txikituta. Erregoziko dugu momentutxo bat. Eta hortxe botako dugu arroza. Momentutxo bat etxoitea. Ez dugu kolorik hartzea nahi, horregatik. Bueno, ja negozira minutu bat arroza gehitzen dugu. Hemen daukagu dulce itsas belarra, hori ere gehituko dugu. Soja saltsa. Baita tomatea ere. Gaz pixka eta azkenik ura. Egingo dugu risotto bat izango balitz bezala, horregatik utziko dugu irekitzen, jetxiko dugu sua, tapatuko dugu, eta noizean behin nahastuko dugu. Ura falta bat zaio, ur gehiago botako dugu. Hori, arroza egin arte. Badegu arroza prest, orduan goazen aurkeztea. Daukagu gure arroza. Aliolirekin. Atolillo. Eta gure platera.